Aurten mende bat betetzen dute Isturitzeko arpeetan egin ikerketa arkeologikoek. Urteburu ohargarria aurre historia eta historiako gune ohargarri batentzat. Aurre historiako largoi mila urteetan beti okupatua izan da, erromanoak dindira erdi arotik hor dugu gaztelua eta beti hor gira. Isturitzen aurkitu puska guziak Saint-Germain-en-Laye-ko museo kontserbatorioan daude, Frantziako guziak bezala. Isturitzen hauen erreprodukzioak daude, hezurezko zaldi buruena adibidez, eta ere Isturitzeko xirula famatuarena. Les plus récents donc. Azken txirulek 15.000 urte dute, zaharrenek 25.000, gizon modernoarekin agertu dira goi paleolitiko hastapenean, artearen eta musikaren hastapenean. Harpean, 10 urtez iraun duten azken ikerketen esak daude, Orinaziar edo Kromainonaren sortzearen lekuko daudenak. A Isturitz, Isturitzen dugu seguraz ere duela 40.000 urte agertu zen lehen aurinaziarraren hesa. Il y a presque 40.000 ans. 45.000 puska baino gehiago atzeman dira ikerketa hauetan Saint-Germain-en-Laye aztertuak direnak teknika modernoekin. On revoit bien sûr tout le matériel. Molde klasikoan denak, harrizko, hezurrezko eta orain adarrezko tresna, harma eta arte puskak berri ikusiak dira, baina teknika berriak ere erabiltzen ditugu, karbono 14-erekin datazioak edo mikroskopo berriekin egin azterketak. Mikroskopik très fin. Isturitzeko aurkikuntzak ikusi nahi balima dira memento hontan, beharko da joan Londreseko British Museumerat, han erakusgai baitaude Isturitzen aurkituak izan diren hameka puska.